Herri zen erusan, Iturrino, Txirtu, Uriona, Txotxo, dago, kontragune. Bost arna, etxieke, gitxi baina, zabarra asko. Danetan jenti hotz. Danetan jenti. Eta nongo jentea? Baztaku, eta bazertik tortzan. Bueno, gure herrizik eguzan, gerri urte banien, eguzan, 1000 habitante pasau. 1000 habitante. Bazertik jenti bahatu izan. Oindukoz, 400 habitante. Bazterrik jenti emigar oinakapora. Da, asko galdo, alenez, ointabarra bada, bera, bastante ondo da. Da jenti beste modu bat abizitzen. Hoi jentik kotxe hartute kapra onda. Den da peusan, karrenona, da kiso jalo zautzen da. Bi, hori zaten da bat bez. Gero eusan, beste gauza bat. Bai. Hiru bade, hiru bade, medikue, maizo maestrak, eusan, bat, bi, hiru. Maizu, maestre. Da, beste bizi molduak. Oin ez da zebe. Oin ez da zebe. Ambiente handi egongo esan herria. Bai. Irutzetan negun, además, jokunetxa, bagatu izrakentzia. Jokunetxa. Tabernatara. Hori da.